Charlas Pinal. Bum! Kaixo, Charlas Pinal gara eta gaur berriz hemen gaude beste kapitulo batean eta gaur gonbidatu oso berezi bat dakau gurekin eta berak Telmo Irureta da. Kaixo! Txalo bero bat! Konturatzen zarak beti esaten dugu berdina, gonbidatu berezi batekin. Ez que denak bereziak dira, claro, Minerva. Claro. Claro. Zer moduz, Telmo, nola zaude? Ondo, da zuek? Super ondo. Super ondo. Urte berrion. Urte berrion. Nola pasa duzu Gabonak. Bueno, Gabonak, urteak, ai, que gainera. Ez da zure urte betetzea ya como en... Bai, nada, ¿no? Laste, el día 8. O sea, que ya gutxi gelditzen da, Bai. beteko ditut 37. ¿Cómo te quedas? Flipping. Loquísima. Crazy. Va, al que aparenta o menos. Sí, obviamente, Telmo. Lo digo yo. Bada. Beti ez tengea galera berdinarekin. Eta bueno, vamos, porque romper un poco el hielo. Nondik datorkizu antzerkirako pasioa? Bueno, txikiatik gustatu izan zait, ze beti ikusi izanen egi zeba, telebistan, antzerkian, zinean, da beti erakai izan hau mundi honek, eta, bueno, txikitan beti esaten dira gauzak, haunditan izango naiz aktorea, edo izango naiz, ez dakize, txikitan esan dako gauzak askotan gelditzen dira umen kontua ezela, ez? Como quien dice, astronauta izango naiz, erauzkalo. Bueno, nire ikasketa beste bide batetik juntzian, ikasi nun magisteritza eta pedagogia. Pedagogia ez ziren asko gustatu. Venga, guain me toca algo que me motive, ¿no? Esan nun, probatuko antzerkiakin abertzemuz, da oso ondo. Matrikulatu nintzen Donostikotaen, en el taller de artes escénicas. Da oso pozik. Oan hezkuntza mundua utzi nun pixkat ja aparkatuta, da ja sartu nintzen interpretazio munduan. Ze ondo. Eta baita ere egin duzu antzez lanak, ez? Bai. Orain proiektu berri batekin zaude, Aitatxo deitzen dana. Bai, egia. Nola da, zertan datza pixka eta azaldu? Lagun batek egin du dokumental bat. Seme alabaren baten heriotzan inguruko gaia da dolua. Nola eraman dolua, baina da aitan ikuspuntutik. Askotan semea edo alaba hiltzanean beti amak daude lehenengo plano baten. Danak, zaindu zure emaztea, zemoz da, ze momentu oso zaila dira. Eta aita gelditzen da beti, beste... Bigarren plano batian. Da nahi izan du dedikatu, bere esperientziatik, bere bizipenetik, hori, kontatu gizonezkoak ere sufritzen dugula eta gizonezkoak nega egiten dugula ere bai. Zegoen dikan ideia oso machista asko buruan eta nahi gabe jokatzen dugu, baina ikusteko ez gara hain ezberdinak. Eta orduan dokumentalan kontatzen dugunan gaia berdina da, baina beste puntu bat antzerkia egin dugu. Ni guain gontan zuzendarianetan ibili naiz. Eta zuzendu ditut Unax Ugalde eta Alesteio aktoreak. Eta hori laguna idatzizuna testua da anakotz oso majua, así que ezagutuko dezute. Ja, que noiz estrenatzen duzute, osea, justo gaur, ikusi como kartela, 16an nun? 16an Ermuan. Promo egin hor. Ya está, habrá que ir, ¿no? Utaiak 16 Ermuan, favorez, Venga. Danak Aitatxo ikustea. Eso es. Venga. Ni nahi zongo baina zua jun, bale?
Ez zara egongo? Ezin dut. Ah? Ze beste antzelan batekin nabil, atokatzen zaigu funtzioa en Merida. Osea, kanbazaian viajatzen egongo gea. Ze antzetlan? Plastikozko loreena. Ah. Aitzi berga mendiakin eta Mireia gabilandarekin dakau. Izenbu luze-luzea daka, Bakizuna izan adon. Jone, arnaza hartu badet, ondo esateko izan burua. Izan adon. Sabes que las flores de plástico nunca han vivido, ¿verdad? Oban, hori da. Gaia hitz egiten deu osasun mentalai buruz, bakarari buruz, badaka umore puntu bat, baina gaiak oso serioak diare bai. Aipatzen dugu suizidioa, un poco de todo. Un poco de todo. Osea, tragikomedia bezala. Bai, bueno, kateran ipintzen duela komedia tragika, osea, que bai. Comedia trágica. Tragikomedia. Nik gidoia erakoen unean, esan, bueno, komedia, no lo veo, baina gero bai, egia da, elkarrizketa batzuk, oso divertigarria diala. Eta, bueno, zuk egin duzu, antzerkia eta audiovisuala. Bai. Eta, claro, bi arloetan, esango genuke lan egin duzula. Orduan, antzerkia ala audiovisuala nahi duzu. Barkatu esken egon ikusten. Nahiko nuke, danetik pixkat, antzerkia badaka bere magia, zuzenean dalako, emozio gehiago, un poco de nervios, baina, karo, bai, faioren bat edo balin badago, ezin ez errepikatu. Te aguantas, tienes que seguir. Improvisatu. Eta audiovisualan badakazu aukera mozteko eta hobetzeko. Bai. Antzerkia daka pena ematen du, desagertu egiten dela. Bai. Antzerkiak emanaldi batzu dazkazu, dago nun gelitzen da hori. Baina antzerkia bideoan gabatu da, ez da hain ondo gelditzen. Da magia del directo. Bai. Eta antzerkiak diru askore ez du ematen. Orduan, da antzerki jolas moduan ondo dago, eta gero bizializateko noiz behinka, pelikula txoren bat, edo kapitularen bat. Bai, justo lehen egon geha komentatzen hori, guretzako, niretzako pertsonalki, ekonomikoki, bai, pelikulak hartuko nuke, baina, ekonomikoki pentsatu gabe, pertsonalki niri zer egiten didana, nik antzerkia aukeratuko nuke. Antzerkia marabila bada. Eske da, beste sentsazio bat da, como katarsis da, bueno, eske... Katarsis, da gaina bada, ebai jendia antzerkia egiten dula, antzerkia egiten duzu, aktore izana edo beste doza, izan zaitezke ezakit. Irakaslea eta gero zure hobi bezala, antzerkia. Zeberez, aktore munduan ustenet, aktore lanetik bizi diana diala uneko zortzia edo. Super gutxi. Edo gutxi, orduan zaila dago. Bai. Bai, polita da. Bai, horregatik, ekonomikoki pentsatu gabe, ya de lo que nos genera a todos, usted aukeratuko genuke antzerkia, porque bizitzen duzu. Azkenean, audiovisual mundua, bai, magia da, baina bukatzerakoan ikusten duzu. Baina momentuan, konkretuki bizitzerakoan, antzerkia da benetan generatzen dizuna, pues hori, como sentsazio hori de, ¿qué estoy haciendo? O aurpegiak ikusi, publikoaren aurpegiak. Bai, daneako. Ze ondo di joanean, da super guai, baina gaizkiatatzen anean, ez ondo joan. Baina hori bebai polita da. Polita ikasteko, nola ez dan egin behar. Bai, edo nola konpondu, no? Nola improvisatu cuando lo haces mal. Bai, hori ere bai. Gero, justo leheno opatu dugu Andonirekin, plataforma digitali buruz. Plataforma digitali buruz, ze uste duzu, edo zein da zure iritzia hori buruz? Plataforma digitala Netflix, Prime Video, Nahi gauza gehienak ondo
Bai. iruditzen zaizkit. Plataformak, guain oso modan daude eta telebistan gio eta gutxiago ikusten da. Bai, Izan liteke, bai. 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 Plataformak nik asko ez ditut erabiltzen, noiz jamein bai. Zerbait bereziki konkretuki ikusteko bai. Nik uste ondo da, hala, Gaina hori dakaz aukea, nahizun momentuan ikusteko. Bai. Eta lehen bezala, es que a las 10 me pilla mal. Pues lo veo a las 11 y ya está. Igual, claro, zinemara joateko... Hori bai. Bai, hori galtzen nahi dela. Zinema Igual pena bada. juteko ohitura galtzen ari Ohitura, gara. bai. Ohitura galtzen ari Bai. dela, eta azkenean, osea, ohitutzen ari gara, pues, goxo-goxo etxean ikusteak pelikulak, baina eske sentsazio desberdina da zinema jutea, pelikula pantalla handi batean ikustea, eta altabozak, pues, osea, soinua handiagoa da, pantalla handiagoa da, dana handiagoa da, eta beste sentsazio bat kartzen zaizu. Bai. Baina ondo dago ere. Y hay un debate ahí un poco de... Bai, dago, eske, claro. Ze da, edo bata, ala bestea. Ze biak igual Edo eske biak, edo biak. Hombre, ojalá biak, baina, Biak, claro. baina eske azkenean, pues, ez dira biak. Ta, Ja, orain- zinemaren prezioak igotzen ari dira pila bat, osea, ez dakit, 9 euro edo kostatzen du orain sarrera bat, zinema juteko, baina Bai. eske azkenean Baina- bukle bat da, claro. Claro. Ohitutzen bagea etxean gehatzea eta dena etxean ikustea, Netflixen, en Prime Video, no sé donde, pues orduan zinema mantentzea garestiagoa izango da, prezioak igoko dira, pues así todo el rato, hasta azkenean zinemak pues itxiko dira, Claro, hoi depena da. a tomar por culo. Ba. Baina, ez da ideia gustatzen, baina lasaitasuna ematen ikustia, ebai guk egin dugun zerbait da. Guk egin dakoan ondorioa da. Oan, me da menos pena. Como, pues toma, pues adiós. Joder, sí, venga. Ez que berez, etxean egoteko goaren badakazu, da etxean pelikula hori ikusteko, ez dizu behartuko. Ez, zinea jun. Ja. Jun honez, nahi balin bai, no te jode. Claro. Baina bai, gau zinea berezia da, bai. Esan ez una, pantalla handian ikustea, guai da, ere bai. Bai, guai dago bai. Venga, animatuko du jendia. Venga, va. Venga, danak zinera! Nahi badezute. Nahi baduzute. Obligaos. Ikusi dugu, pues, que orain arteko zure lan nagusiena, bueno, que Goya irabazi zenun, tal cual, la consagración de la primavera izena du, bai? Eta dago momentu konkretu bat, pues, biluzik ateratzen zarena. Orduan, oso interesantea da, nola prestatu duzu hori, zenolako, bueno... Prestakuntza izan duzun. Bai, hori egiteko edo... Bai, esan coachak eta hori dena... Bai, Eta gero ja pertsonai buruz pues, nola prestatu zenun, que, osea, bai, antza dauka zurekin, baina pues igual dauka zeo zer que dices, pues hau kostatu zitzaidan, ez? No sé. Cuéntanos. da... Pertsonaian erean dantza handia doka, baina badazka gauza batzuk neriak ez dianak. Ego nire azkari gauza batzuk beriak ez dianak. Da interesgarria izan da. Biok oso humore beltza dakau. Eta... zer gehiago. Eta bilutzik gabatu genuen estena hori, zerbait intimoa izan zen, delikatua, baina oso interesgarria. Eta badago figura bat izan du koordinadora da intimida. Da zaiatzen da danak initzegin, zein da oneroso, zeinek nahi duen igual zure gorputz bateko, noa? Zure gorputzeko ataren bat, espalin badezuna erakutzi, zaiatzen da egiteko dantza moduko bada. Ez dakit nola esplikatu, Koreografia edo... Hori da, koreografia bada, danak egoteko inkomodidadeotan, alik eta
erosoen. Eta egia da, pixkat dezerosoa gala, gero polita da emaitza hori ikustea, eta ikustea jake gidoia oso ausarta zan, irudiak ere pixkat ausartak izan dartzuten. Bestela nos quedamos a medias, la huesga de quedarnos a medias. A por todas ahí. Claro, baiet. Eta gero, beti izan ez, ni pixkat exhibizionista. Orduan, arazorik ez. Di que sí. Bueno, Goya irabazi zenun. Nola sentitu zinan pues, irabazteko garaian edo... Irabazi zuenean. Oso pozik, oso nekatuta, urduri ere bai, ze nik ez nekin irabaziko nun edo ez, baina nekin aukera bat zauela. Eta gainean ere izebak eman zein zaria, odan dako, zenbat emozio batera, ez? Oso polita. Nik uste guain arte, bizietan gaurik magikoa nahi izan dela. Ze polita. Hainbeste jende, zuri begira, lehenengo filan dako Supone Lopekuz. Eta dana daude, el presidente del gobierno, eta ez que dana beti azion, bakizu telebistan zaudela ere bai. Bakizu jendia atento ala, a ze esango dezun. Da zukena ez zu eskerak emateaz gain zure mensajetxoa lanzatu edo. Eta ese esan zenun? Defendetan un sexu eskubidea. Da esan un minusbaliaren badakon pertsonak ere existentzen gala eta que también follamos. Nahiko polemika izan zen, Bai. Momentuan ematen du. Momentuan ondo, baina gero entrevistaren baten galdetu ziaten nire iritzia, sexu langileen ingurukoa, da nire iritzia baina gero, natakaron. Claro, a ver, zer esan zenuen? Más o menos. Entrevistan edo diskursuan. Ez, entrevistan. Entrevistan galdetu ziaten nire iritzia, sexu langilea bai asistente sexualei buruz, eta baita prostituzioari buruz. Bai. Da, claro, prostituzioan gaia bai delikatua da. Da nik defenetu nun. Eta orduan, konta dago jendia, batez las llamadas feministas, kakotxartean, zen nire feminista naiz, baina eta kat iritzi berdina. Orduan, da segun bakoetza nola ulertzen duen feminismoa. Baina deitu ziaten danetik, violador de mujeres. ¿Qué mujeres? Si soy marica. Eta homosexuala naizela esan unean, danak isildu zian. Da hori ikusi izan ez da hola guaindikan berdintasuna. Zezu balin bazaude prostituzioan kontra, zeatik jakin dezunean nire biktima mutila diala ya ez zaizu importa. Yeah. Es un poco lo mismo, ¿no? Edo ez, hipokrita pixka. Bakoitza bere opinio okiko du. Baina ez, insultatu. A ver, es que gai polemikoa da. Bai. Eta egia da, gai horren baitan, eta sensiblea bai. Beste gai ilunago batzuk. Karo, horregatik, osea, azkenian da pixka testu inguru buruz. Esplotazioa, edo igual sexualan egitea obligaututa dagoen pertsona bat. Bai. Nik uste hori, esplotazioan gaia leku askotan dago. Ez bakarikan prostituzioan. Bai. Orban, dana bezala. Segun nola enfokatzen dugun, ikitzak gauza honak edo oso kaltegaiak. Da ni defenitzenet, bi pertsona heldun arteko tratu bat bezala. Bai. Beste zerbitzua bezala. Claro, zuk ze iritzi daukaz. Baina bakoitza bere buruan jabe, Claro. Bakoitzan erabakia. Que no te obligan a nada.
Ze, claro, gai hauetan eske... Kontuz. Kontuz ibili behar ze bestela... Cuidado con lo que encima, dices. Claro, gauzazko izan behar dituzu Kontuan. Bai, gauzazko eta, claro, eszenatoki edo situazio ezberdinak ere pentsatu behar dituzu eta horretan... Eta bai beste baten azalean jartzen Bai. alegin du empatia pixkat. Bai. Igual askotan juten gara gure hitzea ematea bestean azalean ipini baina denago. Edo informatu baina denago zeinan bakoetan egoera. Ze berez sexua eskubidea da, sexua da ere bai osasuna. Da ondo pasatzea eta bizi poxa ematen dizu. Ze ez da nahi bizi baina ondo bizi kalitatea. Bai. Da sexua nik uste beharrezkoa gala. Bai. Ezin dizute hori ikendu. Bai. Orduan zure iritzia esan zenuena mantentzen duzu. Ni mantentzen, Por completo. No, baina ondo dago Bai. plan, porque nik uste que normalian jendia igual gezurra esaten du. Bai. No? Igual zeo zer, osea, imagínate, galetzen dizute, tal, hontan zer iritzi daukazu eta bakizuke zure erantzuna polemikoa izango dela, Bai. orduan. Ez que nire Gezurra egiten nahiko polemikoa ez daki nahi zen, baina banaiz politikamente Correcto. ez oso zuzena. Bai. No me gusta lo correcto. Aspertu iten naiz, orduan, pixka naiz provokatzaia. Ni defenditzaren nire ni pentsatzen dutena. Eta zer gehiago? Hori. Eta zerbait gehitu behar baina aztu intzaitzen. Bai. Ez da nahi esan bakaikan sexu daukidezak egula ordainuta, Ordaindu gabe ere bai, ligatzen dezu da, jazta. Karo, minus balia badakan pertsona edo gorputz ezberdin badakan pertsona bat, igual gaur egungo gizartean sexualki edo ez da hain erakargarria. Beti esan digute guri zeran gorputz polit bat, eta zein ez dan gorputz polit bat. Eskema horretan espanin bat zuen kajatzen, te dejan fuera, Eta aguantas. Orduan, espanin bat zure gorputza gustatzen orokorrean, zein godezu. Si espanin bat duten nahi zurekin, bazu bilatu behar dezu beste bide bat. Es que tiene lo suyo, Eta nire helburua, nire ideietako bada, inbadagula gorputz ezberdinak erakutzi, eta gorputz ezberdinan gaitasunak ere bai. Eta nizatik naiz izango sexy. Igual beste modu batera, baina nik ere izan dezaket puntillo alt. Edo ez, baina igual nik hori pentsatuta aldigu lagundu hainbeste kompleju ez eukitzen, edo gure burua gehiago maitatzen. Izpiluan ikusten geanean, min hori, txikiago izan dadin ere bai. Bai. Habera, azkenean da gizartea... Bai. Azkenean izan da, gizartea jarri digun komplejoak edo, osea, adibidez emakumeak guri beti esan digute zenolako gorputza eduki beharko behar genuken. Zenolako pertsonak izan beharko genukela, eta beti esan digute hori. Beti esan digute zenolako estereotipo batean sartu... no me salen las palabras. Estereotipo batetan enkajatu edo bai... Horregatik adibidez pornografia gai oso... Delikatua ere bai. Bai, oso delikatua da, porque azkenean pornografian ikusten da emakume batzuk, gorputz konkretu batekin, titiak oso handiak dauzkatenak, edo ipurri oso handiak dauzkatenak, eta azkenean hori ez da realitatea. Osea, adibidez bideo batzutan... Oda, errealitatearen parte bat. Parte bat, hori da. Txiki bat. Parte txiki bat.
Orduan, azkenean, emakumeentzako hori gai oso polemikoa da horregatik, porque azkenean nik argalagoa banaiz, zer gertatzen da, nik ez naiz sexia izango. Edo nik potoloa banaiz, ez dakit. Eske estereotipoak arazo zondik. Orduan, estereotipo azkenean da hori, titiak handiak izatea, tripa ez izatea, eta ipurdi handia izatea. Orduan, hori, pues da gizarte sartzen diguna, basikamente. Claro. Eta hori da berdina, pues, mutillekin. Mutilletan, bai. Porque azkenean minusbalido bat, brazo bat ez daukana, hanka bat ez daukana, zergatik ez da sexy izango. Claro. Zergatik ez da horrela ikusten. Eta ere bai sexuan gaian ematen du, ezin dezula ibili edo ezin dezula, eta aurki baten zoazela, baina ezin dezu sexuauki. Hori zeinek esan dizu, ez nauzu ezagutzen, da berez, goza da hankak ez funtzionatzea, zakila alpateirikoa, beste goza da. Orduan egongo da jendia arazo batzuk dituna, da arazo batzuk ez dituna. Orduan, ez dakit zeiten dugu jendiak iritzia ematen, ez balin badaki. Onda da galetzea, balin badakazu kuriosidadea, da galetu, da hitz egingo dugu. Danak ikasi dezakegu danon gandik, ez? Total. Eta... Bueno, ya bukatzeko, porque esaten didate que tenemos que arrancar. Bukatzeko, zer esango zenioke minusbaliotasuna edo maitxoso handia duen pertsona bati? Plan, arazo handi bat daukadana eta amets handi bat, bebai. Amets handi bat. Bai, amets handi bai eta arazo handi bat. Segitzeko, ametsak betetzen diala, batzuk, danak ez, baina hori interesgarria da, ze beti esan denez, betetzen ez dian ametsak, dia jaboizko ponta dezela, lertu egiten dia, da ematen dut tristea, baina berez ez da intristea, zer gero beste amets batzuk jaioko dia, beste ponta batzuk, da orduan, polita da, horiek lotzeko alegina egitea eta gogoa ipintzea. Ze ilusioa balin badago, errezago lotzen dira. Eta gero, ametsak desagertzen balin badia, baina ez dira ametsak. Izan zen un intento, eta jazta. Bai. Beti komeni da meta bat edo eukitzea. Eta hau por ello. Nik lortu balin baditut batzuk, bazpak ere bai. Bueno, jolasekin hasten gea. Jolasak. Impostor, yes. Vale. Venga, nora hasten. Ni hasten naiz. Bai. Ostra, vale. Sacar. Sacar. Claro. ¿Quién va? Venga, Minerva. Ez? Urdina eta buelta bat eman. Buelta bat eman. Bai, buelta bat eman. Vale. Nik esango tresna. Claro. Vale. Nabaiz, Beste ronda bat. Es que, venga, va, Minerva, va. No, Lorena, cállate. Vale, Lucea. Vale. Sukaldatu. Sukaldatu? Sukaldatu, Minerva. Bukatu, Telmo, bukatu. Ronda hau. Izan daiteke... Nahi duzuna, esan. Edan. Edari bat. Vale. Vale, usted va a quitar la... Vale, Claro, seguimos pensando que soy yo la impostora, entonces, ¿no? ¿Zein da zure hitza, Telmo? Edaria. Vale. Fua. Venga, beste ronda bat. Vale.
Vale. Es que ez dakit hitz gehiago esan, tío. Ah. Minerva. Minerva. Vale, Lander. Zein Lander. Bera. Lander, estamos pensando un poco mal, ¿eh? O bien. Venga, va, mierda. Buah, chaval. Explotazioa. ¿Eres más impostora? Eman buelta bat. Ba... herramienta. Herramienta, claro, ya está. Venga, va. Bat biru, zein da impostora? Minerva. Zer zan? Minerva. Zerzan. Destornillador. Bueno, no iba tan desencaminada, ¿no? Una vuelta. Sukaldatu, pues yo qué sé, pues... Vale. Vale. Claro que sí. Sukaldatu Claro. Explotación también, ¿no? Claro, bai. No, baina una vuelta le ha quedado bien. Bai. Una vuelta bat. Claro. Vale, orain horrengo jolasa, ja igual gogoratzen zara. Bai. Nik esaldi bat esango dut. Eta, bueno, jakin martuzun, ea, zuk esan duzun, ala beste pertsona bat esan dut. Vale. ¿Vale? Si ya sabes cómo me pongo, ¿para qué me invitas? Telmo Irureta, edo, el cigala. El cigala. Clava. Si lo sé, no vengo. Jordi Hurtado, edo Telmo Irureta. Yo he gustado. Vale. Si no hablamos, parece que no existimos, por eso tenemos que hablar. Sócrates, edo Telmo Irureta. Telmo Irureta. ¿Cómo lo conozco, eh? Para nada. ¿No? Betty causa igual a que esa de Nainais, así que... Te conoces muy bien, ¿eh? Te conoces Sí, muy bien, sí. ¿sabes lo que...? Y me canso mogollón. Yo, a mí mismo. El que lee mucho y anda mucho, ve mucho y sabe mucho. Telmo, edo Miguel de Cervantes. Telmo es. Miguel de Cervantes. Miguel de Cervantes. Telmo es. Telmo no. Vale. Es guay que seamos distintos y aprendamos los unos de los otros. Ese sí, Ori bai. Oigo la atención. Ori seguramente ya me pega. Ba, zein da beste aukera? Beste aukera, Greta Thunberg. Igual también lo dijo hoy, ¿eh? Igual también, sí que sabe. No, eso que se hace no. Ojo esta. Sed malos, buenas noches, colegas. Telmo Irureta, No Ala. no me pega. Pedro Sánchez. Tampoco le pega, ¿eh? Vale, son Alay. Vai, Pues Pedro Sánchez. Sed malos, cabrones. A ver, gauza bat, un pequeño paréntesis, zein testu inguruan esan zuen hori? Auskalo. Auskalo, bai. Sed malos Ni idea. cabrones. Sed malos, cabrones. Baina bai, bai. gaina jendea especialista da. No, sed malos, buenas noches, colegas. Ez nik esan nahi cabrones. Nik Vale, vale. Baina egia da Baina, jendea... Igual. Bai. Badago jendea especialista esaldiak eta kontestutik ateatzeko, ¿eh? O sea que kontuz, cuidado con los periodistas, ¿eh? Aviso. Porque igual diréis, el case que daba, digo, pues si eso no lo he dicho así. O iba con ironía o no, ¿verdad? Orain hurrengoa. Descubrir que la incapacidad está en nuestra mirada. Telmo Irureta, edo Leiva. Bere abesti batean. Uf. Telmo Irureta. Toma! bai. Esaldi hau, eske asko gustatu zitzaidan, eh? Esaldi hau, la de descubrir que la incapacidad está en nuestra mirada, asko Bai. gustatu zitzaidan esaldi hori. Benetan, Claro. Oso polita.
Es que ves, ni izateko moduan, ene sentitzen incapacitado, discapacitado. Nago kanpoko, nola begiratzen duten, nola hitz egiten diaten, digo, ai, bai, ezberdina naiz. Ze ezberdin ikusten naute. Hor konturatzen zea. Begian daola, besten begian dago beldura, ez jakintasuna. Jolas bat geratzen da. Vale. ¿Cómo que? Vale. ¿Preguntas rápidas? Ai, me encanta. Nahi zu? Bai. Venga, Ze? 3 minututan. venga, 3 minutu. Venga. Zein bada, pentsatu gabe, ez? Bai, Bai. hori da, dira. Bai. Zenbat galdera dira? 30 galdera dira, Venga. 3 minututan, eta un podium, ¿vale? Esto es competición pura. Así que hay que luchar, Telmo. Eta galdera dura balen badakatz, edo zein erantzun. Bueno, pasa, para. Nahi duzuna, te inventas. Vale. te lo inventas. Vale. En el podium, zein dago en el podium? Podium... Julen Tabada eta Jon Olivares. Jon Vale. Olivares. Nire laguna Jon Olivares. Pues hor dago. Nirekin ikasi zonantzak eskolan. Bai, joki ondo. Pues ya está en el podium. Igual ez supero, Let's see. Vale. Denbora? Cronómetro. Zer izan nahi zenuen txikitan? Aktorea. Zer objektu eramango zenuke uarte batera? Kantinprola bat. Zein da zure kolore zure kolore gustokoena? Fuksia. Animali bat bazina zein izango zinateke? Delfina. Superbotere bat izango bazenu zein aukeratuko zenuke? Teletransportazion. Gehiago gustatzen zaizkizu, txakurrak edo katuak? Txakua. Hondartza ala mendia? Ondartza. Nahiago duzu gau ezatera edo etxean geratu liburu bat irakurtzen? Etxan geratu. Irakotzen. Zein da zure pelikula gogokoena? Sonrisas y lágrimas. Zein da zodiakoaren zure zeinua? Zodiako. Capricornio. Zer hiru desira eskatuko zenioke lanpararen jeinuari? Betirako bizi, beti gazte izan, eta Ez ona. guapo. Ikasle ona zinen txikitan. Bai. Zein izan zen zure bizitzako garaiarik onena? Infantzia, hortzaroa. Zein pertsonaia historiko ezagutu nahiko zenuke? Napoleon. Beka. Denboran zehar bidaiatu eta iraganeko gertaera historiko bat aldatu ahal izango bazenu, zein aukeratuko zenuke? Ai, ezakit. Pasa palabra? Bai, Venga. Gustatzen zaizkizu gustatzen zaizu gidatzea. ez. Zer da adiskidetasun batean gehien baloratzen duzuna? Empatia. Nor da zure bizitzako pertsoneri bereziena? Nere ama. Zein janari mota duzu gogokoen? Pikantea. Zein zen zure haurtzaroko serierik edo programarik gogokoena? Ahiketak. Zein da zure musika genero gustokoena? Pop. Abesti bakarra entzun ahal izango bazenu bizitza osoan, zein izango litzateke? Spice Girlsen wannabe. Norena izan zen joan zinen lehen kontzertura. Spice Girls. Zein da zure urtarorik gogokoena? Utaia. Zein da zure ametsik errepikagarriena? Maitasuna. Zer itxure duzu 20 urte barru? Nola ikusten zaizu zure burua? Nola ikusten duzu zure burua? Zube zoriontsu. Ole. Zein izango litzateke zure ametsako lana? Aktorea baina 108 sartuta, De los que tienen dinerito. Nolakoa da zure familiarekiko harremana? Ona. Ba al duzu eskutuko talenturik? Ondo jazenet. Toma. Zein da bizizan egin duzun erokeriarik handiena? Ui, justo! Ai. Zenbat? Azkenengo esan. Justo azkena, bai. No he superado a Olivares. Ez. Ai, ze pena. Ai, Olivares. Olivares. Pobre. Ba, eskerrik asko, Telmo. Zuei. Eskerrik asko tortzagatik, txalo bero bat, Mila esker. mesedez.
Thank you very much.